Bueno, bagoaz beste azalpen txiki batekin. Honetan galdetzen digu Piolinek eta ni lotan nagoenean gaueko 3:00 zein ordu izango da Afrikako Gabon herrialdean? Honetaz zeozer hitz egin dugu. Lurra, munduko lurra zala, zabaltzen badugu mapa baten, eta erabiltzen baduguz, gogoratzen zarete marra imaginarioak iparraldetik hegoaldera doazenak, deitzen direla meridianok. Erabiltzen badugu 24 zati berdin eginda, zati bakoitza izango zen ordu eremu bat. Ikusten zuenez, zati horiek ez dira berdin-berdinak. Naiz eta goiko neurria bai izan, gero mugitu egiten dira, ez dira guztiz paraleloak meridiano hauek. Zergaitik, estatu bakoitzak erabakitzen duelako ze ordu den toki horretan. Printzipioz, planteamendu bezala, hau esan genuen. Ordu eremu bakoitza, ordu bat gehiago edo ordu bat gutxiago. Adibidez, hemen gauden guztiok, edo dauden guztiok kasu honetan, hemen badira bederatziak, goizeko bederatziak, hemen izango dira 10ak, hemen 11ak, hemen 12ak, hemen ordu batak, hemen ordu biak ikusten, gehi bat, gehi bi, gehi hiru, gehi lau, gehi bost, zetorrela aurrera doa. Hau da, orduan, zenbat eta ekialdera joan, ordu bat gehiago, zenbat eta mendebaldera joan, ordu bat gutxiago. Hemen 8ak, 7ak, 6ak, 5ak, 3ak, 4ak, bai? Badakigulako eguzkiak emango duela toki baten edo bestean, eta horren arabera, eguna edo gaua izango da. Orduan hemen jakin behar duguna hori da bakarrik. Esaten badu hemen Bilbon, orain badira, bederatziak, ze ordu izango da hemen Txinan. Txina gogoratu, begiratu, figatu, hartzen du ordu eremu guztia bat egin du. Tokatzen zitzaion 3-4 ordu eremu, baina bera politikoki nahi du Txina guztian ordu berdina izatea, beraz hori erabaki du, horregatik geratzen da horrela. Ze ordu izango zen? Bederatziak, 10ak, 11ak, 12ak, ordu batak, ordu biak, ematen du arratzaldeko 3ak izango liratekeela Txinan, goizeko 9etan erante. Horrela kalkulatu alda, edozein munduko ordua mapa hau begiratuz, edo aurrerago ikusiko dugun beste tresna digital batzuekin ere hobeto kalkulatzen da. Baina ulertu behar da ondo bizkat teoria hau dela, bale? Bale. Hurrengo galdera, zer da eskala? Hau ere, erreza egiten da edo zaila, depende. Horrengoazen bizkat ikustera, zer da eskala? Lehengo, nik egiten badut hemen marratxu bat, gutxi gora bera, zentimetro batekoa, gutxi gora bera, eta hemen beste bat zentimetro batekoa, eta hemen beste bat zentimetro batekoa, eta hemen beste bat zentimetro batekoa, eta nik galdetzen badizuet, kilometro berdina daude hemen, eta hemen, segurazki izango didazue, ez, zergaiti, mapa hauek ez dira, ez daugate eskala hor gauditza, eskala berdina. Mapa hau mundukoa gehiago ikusten dira, gauza gehiago ikusten dira. Europakoan bakarrik Europa. Espainiakoan eta Portugalekoan bakarrik Espainia, Portugal eta hemen Euskal Herria. Euskal Herrikora bagoaz bakarrik Euskal Herria, orduan distantziak ezin dira izan berdinak zentimetro batean mapan, bale? Hori da eskala, eskala hori da. Mapetan erabiltzen den neurria, proporzioa jakiteko zenbat kilometro dauden zentimetro bakoitzan eta mapa bakoitzan, eta hau desberdina da. Goazen ikustera hemen adibide batean. Mapa honetan eskala hau da. Zer esan nahi du honek? Honek esan nahi du. Bat ipintzen du horrezta. Zentimetro bat. Mapa
honetan, zentimetro bat mapa honetan, errealitatean direla, kasu honetan, 200.000 zentimetro. Ezer ez badu esaten, esan nahi du zentimetro bat, mapa horretan, 200.000 zentimetro errealitatean. Beste honetan begiratzen badugu, gauza berdina gaude esaten. Zentimetro bat mapan, hau da, zatitxu hau, errealitan zenbat? Kasu honetan, 8 milioi zer espadu zer ipintzen beti, berdina, hau da, zentimetroak. Bai, horregatik ikusten duzu, desberdina dira mapak, desberdina dira eskalak. Baten distantzia txikiagoa da, mapa delako proportzio aldetik hurbilago, zoom handiago egin diotelako, eta bestean distantzia handiagoa da, hau goragotik hartuta dagoelako, zoom desberdina delako. Hemen ikusten dugu adibide konkretu bat. Hemen dugu Euskal Herriko mapa zatitxu bat, eta hemen daukagu. Bertako eskala, ipinita gongo baitz eskina baten, da bat, berdin 250.000. Zer esan nahi honek, zentimetro bat. Mapan, errealitatean, 250.000 zentimetro direla. Gu badakigu 200, matematika daia, 250.000 zentimetro bihurtu aldugula kilometroetara. Eta hori egiten badugu, baitezen zaigu, zentimetro bat mapa honetan direla 2,5 kilometro errealitate. Hau, maten landuko dugu, edo ikusiko dugu bestela. Beraz, mapa berdin horretan, nik egin dut, atara dut, hemen A puntua eta B puntua. Zein da distantzia dagoena A puntutik B puntura? Erregelarekin neurtu dut eta dira 4 zentimetro. 4 zentimetro badira, eta ni baldin badakit, lehen ikusi dugu zentimetro bat zirela 2,5 kilometro, izango zen 4 aldiz biderkatu, zentimetro bakoitzak, izango du 2,5 kilometro, egiten badugu. Operazioa, eragiketa emango dizue 10 kilometro direla. Bai, orduan, beti gogoratu. Eskala dela mapa baten erabiltzen den neurtzeko porzentai hori.